Hasieran esan bezala, Iker Ganuza dugu gurekin, Barados dokumentalako ekoizlea. Kaixo, Iker? Kaixo, egunon. Zer modu zaudete, orain Zinemira saileko hasierako galan estreinatuko da dokumentala, Barados dokumentala, gogoz? Bai, bai, oso gogoz. Bai, pozik gaude, hemen aukera izatea gure filma estreinatzeko. Bueno, ya duela urte bat, edo gehiago, urte bat eta erdi, hasi genuela proiektu hau, eta, bueno, oso ongi irutzen zaigu hemen estreinatzea, bai? Ea, emaitza zein den, ezta? Bai. Gauza bat, Grezian dauden errefusiatuen inguruko dokumentala dugu, Barados dokumentala. Ideia hori nori okurritu zitzaion? Elena Tabernari, zuzendaria berari, edo nori? Bueno, ideia eta iniziatiba ONG batena da, Zaporeak. Zaporeak hemengo ONG da, eta Grezian Baskariak prestatu eta errefusiatu ematen die. Errefusiatu kanpoetan edo Atenasen ere bai. Ordun Zaporeak Elenakin jarri zen harremanetan eta bueno, proiektu bat egitea proposatu zien Elenak. Gero esan zuen egiten aldugu zerbait handiagoa edo luzeagoa edo interesgarriagoa eta bueno, hola pizka bat aventura honekin hasi zen gauza eta azkenean daukaguna filme luze bat da, dokumentaria, baina luzea. Esan behar nintzun, hasiera batean, ea enkargu batzen, baina ez, ideia proposatu, eta gero Elenak proposatzen du dokumentala egitea. Hori da. Vale. Eta gero, bueno, gero Elenak eta, bueno, taldeko ni ere bai, eta besteak joen ginen Greziara, eta han pizka bat hasi ginen improvisatzen, bueno, jendea aurkitzen, elkarrizketak egiten, konfiantza hartzen jendeekin, eta, bueno, ja, dokumentala pizka bat organikoki joan zen bide hartzen, hori da. Zuri dagokizunez, ekoizlea zarazu, finantziazioa lortzeko, dokumentala hau egiteko, nolako bidea izan duzu, eh? Bueno, aurrekontua oso txikia izan dugu, eta, bueno, finantzak eta lan egin dugun guztiak voluntariokoki edo kooperatiba bezala egin dugu, kooperatzen, eta gero jasoko dugun dirua, ONG honetarako izango da, Zaporeak ONG-arentzat izango da. Orduan, bueno, jende guztiak, tekniko guztiak, ia-ia diru gabe parte hartu dute. Eta orduan, bueno, gastuak, Greziako gastuak eta postprodukzioko gastuak eta hori, bai, finantzatu dugu guk eta Zaporeak ONG-a. Bertara joan zineten, esan duzu pixka bat improvisazioarekin ere jokatu zenutela, baina oso errealismo handiko dokumentala dela esan dezakegu? Bai. Uztut dela han gertatzen denaren irudi bat, ez? Edo, bueno, Europa guztian gertatzen ari denaren irudi txiki bat, pertsonai batzuekin, baina irudi hori oso erreala da eta han gertatzen dena da, ez? Parte hartzen duten guzti horien konplizitatea ere lortu duzue. Bai, eta beste ONG-ren konplizitatea, bueno, jendea aurkitzeko, errefusiatuekin hitz egiteko eta gero konfiantza hartzeko, eta bueno, bai, gertatzen dena, dokumentari hau ematen duen irudia ez da Greziara iristeko abentura horretakoa, baizik, eta, bueno, ja Europan dagoen edo Grezian dauden errefusiatuen irudi bat da. Ja, bertan bada emakume bat, Kamerungoa, Leoni Amanjek, esaten duela borrokatzen jarraitu behar dugu. Guztien grina borrokan jarraitzea da, hane aurkitu dituzuen guztiena? Bai, baina batzuek ere bai, bueno, desesperazio handiarekin edo ez dakit nola esan, energia gutxiakin daude ja. Zeren ja, iraun dute denbora asko Greziara iristeko eta ja Grezian itxoiten ala egoera pixka bat arraro batean. Ezin dute lan egin, batzutan egun guztia pasatzen dute eserein gabe eta orduan batzuek daude pixka bat desesperantzakin. Gero, agertzen da ere, kanpamentu bat, Moria kanpamentua, momentu batean, ere, bertan grabatzeko zailtasunak izan zenituzten? Bueno, debekatua dagoan grabatzea, orduan egin dugu pixka bat, improvisazio hori eta... Baina orduan, trabak izan dituzue edo ez? Bai. Printzipioz, ez dute usten errefusiatuen kanpoetan grabatzea. Orduan, bueno, beti egin dugu
beste moduko baimenek eskatu gabe eta pizka bat ola gerrilla moduan. Ja. Badago badaude momentu politak ere bai, badago momentu bat non 12 urteko neska afganistar batek esaten duen bera kontatzen du lau hizkuntza badakizkiela, momentu hunkigarriak ere badaude dokumentalean. Bai, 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 egia da. Eskean aurkitzen duzunean hango umeak edo aurrak, hori da oso hunkigarria da zen. Beraiek esperantza handia daukate eta bueno, poza handia ere bai, mm-hmm. baina jode, dauden egoera oso larria da, ez? Eta orduan kontraste hori nire beti harritzen zait, bai. Bai. Aipatu duzu dokumental honekin jasoko dena dala zaporeak elkarte hau ere laguntzeko, babesteko. Bai. Ze bide izanen du orain dokumentalak? Beste lehiatuko da beste nunbait edo ja areto komertzialetara joanen da edo bueno, areto komertzialetan, zinetan egongo da, estrenatuko da urriak 4an, ez hemendik bi astera. Bai. Eta han Euskal Herrian eta Espainia guztian egongo da, ba zine aretoetan edo herrietan ere bai, mm-hmm. distribuzio luze bat izango du. Vale. Eta gero ere bai beste zinemaldietan, Europan zehar eta beste herrialdetan egongo da ere. Hau Elena Tabernarekin egin duzu? Bai, hori da. Zer moduzkoa da Elenarekin lan egitea? Ba, oso esperientzia ona, bueno, ja bai? Ezagutzen dut duela asko. Baina, bueno, abentura hau bereziki ona izan da, zeren oso, bueno, farra asko egin dugu, jende oso interesgarria eta berezia aurkitu dugu. Eta, bueno, abenturatxo txiki bat izan da, baina polita, esperientza ederra. Vale, eta orain eskuartean baduzu beste proiekturik, Iker? Bai, baukat, bai? Bueno, ja bukatu dugu Akelarre filmaren grabaketa, Pablo Agueroren filme bat da, eta sorginei buruz, eta sorginen ehizta, nola esaten da, bai? Ehiztari buruz, 17. mendean kokatua Euskal Herrian. Uh-huh. Eta filmea, bueno, orain ari gara montatzen eta soinuarekin, musikarekin, eta bar, eta hurrengo urtean ja prest izango da, eta aretoetan ikusiko alduzute. Suposatzen dut orain izanen dituzula bilerak, elkarrizketak, eta baduzu astirik zinema zere gozatzeko zinemaldian? Ba, bueno, nire filma ikusiko dut, hori da, gozatzeko da, zazpireun pertsonekin, ea nola claro. Jasotzen dute. Eta, bueno, saiatuko naiz beste filmeren bat ikusten, bai, asko ez, baina bat edo bi ikusiko ditut, bai. Bueno. Guk zorterik onena opa dizugu, gainera helburua zein den jakinik, areta gehiago, gonbitea vale. luzatzen dugu, eta eskerrik asko gurekin izateagatik, vale, Iker. Eskerrik asko, mi esker.